Adin batera iritsi direnak beraien buruan egin behar duten galdera, gaur errepikatzen ari ez da nolako bizimoda nahi dut bizitzako garaia honetarako. Eta erakunde eta herritarrek esan bezala hori bermatu egin beharko dute. Kasu bakoitza desberdina da, ezagutu ditugu Jacinta, Inaxi, Paco, desberdinak dira. Ez da hirurek behar dute nolabaiteko zaintza bat, baina bakoitzak bere autonomia dauka, bere gauzak erabakitzeko ahalmena dauka, eta hori da bermatu behar zeiena pixka bat. Ez da bizitzen jarraitzea, ezkenean bi hitzoekin laburu biltzen da. Eta horretarako, inguru bat sortu beharra dago, baliabideak jarri behar dira, eta horri, izen ponpoxo bat jarri behar zaion da, Usurbilgo zaintza ekosistema bezala bataiatu dute. Ekosistema horren tripa eta barrundeak, Agurtzane Solaberrieta, alkateak eta Maider Irisarri, Usurbilgo zaintza ekosistemako arduradunak eta gizarte langileak erakutsiko dizkiute. Gure zaintza ekosistema zer den, eta hau egituratzea hemen pertsona baten zaintzan zer esana duten pertsona eragile guzti hauek daude borobilonek erakusten duen zaintza ekosisteman. Hone diot, zer dire lan tresna horiek? Bai, gizarte zerbitzuetan Matiaren bide laguntzarekin denbora luze daramagu tresna hauek lantzen. Garrantzitsuenetako bat jadanik aipatu den biziplanen tresna, baina biziplanen tresna aurrera eramateko ere beste euskarri batzuk landu ditugu. Adibidez, etxeetan balorazioa egiteko galdetegia, kasu konplexuak identifikatzeko kribadoa, edo hartatzen ditugun pertsonei egiten dizkiegun galdera sorta. Gainera, beste talde batzutan ere tresna hauek osagarritzen dituzten, beste tresna batzuk ere landu ditugu. Adibidez, zerbitzuetan parte hartzen duten pertsonak edo etxeetan hartatuak daudenak ere, beraien daien inguruan galdeketa egiteko beharren fitxak. Tresna guzti hauen helburua pertsonen bizitza osatzen duten eremu guztiak kontutan izatea da. Egiten dugunean, zaintzaile afektiboak, zaintzaile profesionalak, mediku eta erizainak, eta komunitateko kide eta baliabideetaz ari gara hizketan. Eta une honetan, lantalde ezberdinak ditugu eratuta, eta gutxi edo gehiago ere, ritmo ezberdinetan bada ere, lantalde guzti hauek ere martxan daude. Maider, bera da, ekosistema honen koordinatzailea, Maiderrek parte hartzen du lantalde guztietan, eta bada pixka bat, gaur ere ekarri egin hemen lantalde bakoitzean zer egiten da. Ulertu ezazuen, zer dan bakoitzak, ekosistema honen baitan, daukagun zer eginetatik, zer dan egiten duguna eta zer dan lantzen dena. Eta nun baitetik hastearren, zerbitzuen lantaldetik Maider, nortzuk ditzezate hor. Zerbitzuetako lantaldean, herriko baliabide ezberdinetan eta etxeetan hartatuak dauden pertsonen integrazio komunitarioa eta ahotsa entzuteko lanketa egiten dugu. Bertan parte hartzen dute herrian zaintzaren bueltan lan egiten duten baliabideetako enpresen ordezkariak. Baliabide hauek gizarte zerbitzutako zorrotik eskaintzen direnak eta herrian eskaintzen diren beste baliabide komunitarioetako ordezkariak dira. Zehazki hauek guztiak parte hartzen dute talde honetan. Taldeko taldean bai, egurtzegiko zaintza etxebizitzetakoak, eguneko zentroko ordezkariak, baita esperientzia eskolako dinamizatzailea, hauek guztiak Matia Fundazioak kudeatzen ditu. Udaleko eguneko arreta zerbitzuko ordezkaria eta memoria lantzeko tailerretako dinamizatzaileak. Hauek lar elkargotikan. Eta udaleko etxezetzeko zerbitzuko koordinatzailea ere bai. Gaur egun arreta zerbitzuak enpresak eskaintzen du zerbitzu hau. Lantalde honen bitartez eta integrazio komunitarioari begira, lehen aipatutako beharren fitxak baliatuz, ekintza desberdinak martxan jarri dira. Adibidez, zerbitzuen arteko bizitak,
baita ere zerbitzuen artean egin den sukaldaritza tailerra, udaleko Astapen eskolako ikasle eta irakasleek parte hartu dute honetan, eta benetan beraiei eskerrak eman nahi nizkieke beti azaldu duten lanerako prestutasun onagatik. Udal baratzetara bizitak ere egin genituen, eta bertan udaleko ingurumeneko saileko eta kimu bat enpresak lagundu ziguten. Eta goazen kalera ekintzan ere bai, zerbitzuetan parte hartzen duten erabiltzaileen parte hartzea bermatu da. Eta goazen kalera ekintza hau, herriko udarregi ikastolak, eskola Aginaga eta Zubietako eskola txikiek, jubilatuen elkarteak, ambulategiak eta gizarte zerbitzuak antolatzen dugu. Eta baita ere, zerbitzutako taldean, gaur egun modu paraleloan, zaintza beharra duten pertsonen langunean lanketan ari gara. Zenan koordinazio soziosanitarioa bermatzen duen lantaldea da, eta Maider, saiguzu. Bai, oingo honetan talde soziosanitarioaz arituko gara. Eta nik beti esan dut, herriko gizarte langile eta mediko eta dizainen artean pertsonak hartatzerako orduan elkarlana egondala eta koordinazioa eman dela. Baina egia da 2023 urtetikan aurrera, herriko ambulategiko mediku eta erizain guztiak eta ongizate departamentuko gizarte langile guztiak alizan ez gero behintzat, hilean behin elkartzen gerala. Eta bilera hauetan, hartatzen ditugun pertsonen atentziorako irizpide bateratuak adosten saiatzen gara, eta kasu bakoitzaren referenteak finkatu ditugu, eta baliabide sanitario eta sozialen arteko informazio trukea egiten dugu. Eta nire ustez behintzat oso garrantzitsua da profesionalak edo elkarlana egingo duten profesionalak elkar ezagutzea pertsonalki, hau da, aurpegia jartzea. Ze honek elkarlana erreztu egiten du, edo zein arazoren aurrean bebai gauza konpontzea erreztu egiten du. Bagoaz, beste lantalde bat, une oroari geha zaintza behar duten pertsonen erabakimena hitz egiten, eta pertsona horiekin ere osatu dugu beste langune bat. Lehen aipatu bezala, zerbitzu ezberdinetan eta etxeetan arreta jasotzen duten pertsonekin hartu emanetan gaude. Zaintza beharra duten pertsonak dira proiektu eta lanketa guzti honen protagonistak, eta beraz, beraien ahotsa entzutea eta beraien parte hartzea guzti honetan bermatzea ezinbestekoa da. Batu izan garenetan, behintzat ikusi dugu beraien partetikan, parte hartzeko gogotsu daudela. Orduan, gaur egun, zerbitzu taldearen bitartez, esan bezala, zerbitzu bakoitzean parte hartu nahi duten pertsonen izenak jaso ditugu, eta maiatzean, fase honetan bilerak egiteko kontaktazioekin hasteko asmoa dakagu. Beste gune bat, askotan esaten dugu zaintzaileen zaintzaz ari gara, eta demora daramatzagu ere, eremu honetan ikusten dugulako asko ere emakumeen migratzaileak direla, eta emakumeen etxetik ere lanean ari gara emakume hauek ere elkar topo, elkar saretu eta alduntzeko erramientak emateko. Hortan gabiltza. Ekosistemaren erronka handienetako bat, etxeetan arreta ematen duten zuzeneko langileekin harremantzea eta ekosistemaren logikara ekartzea dela ikusi dugu. Zaintzaile afektiboekin batera, beraiek dira pertsonen bizi planak eta bizi proiektuak aurrera eramatea posible egingo dutenak. Baina, zuk askotan esan dezun bezala, hau ezin da egin zaintzaile profesionalen eskubideak eta bizi baldintzak urratuz. Guk guztion bizitzak erdigunean jartzen dituen zaintza eredu bat sortu nahi dugu, eta haulen esan bezala ikuspegi feminista eta antirrazista batetikan egitea besterik ez daukagu. Horregatikan, baliatzen dugu bileragune bezala Usurbilgo emakumeen etxea. Emakume hauek emakumeen etxera erakarri nahi ditugulako, eta beraien gune ere egin. Hemen dauden baliabideen berri eman,
eta emakume hauek herriratzea ere eta beraien arteko sareak sendotzea nahi dugulako. Egin ditugun bileretan, egin ditugu bilera beraiekin ere bai, jaso ditugun nahi eta beharra kontutan izan da formakuntza saioak eskainiko ditugu berriro, fase berri hontan ere bai. Eta, sarreran eman dizueten esku horreiarekin batera, daukazueku proposatutako programa. Zaintzaile profesional eta afektiboei biei zuzendutako programazio bat proposatzen dugu. Gure nahia da urtero modu egonkorrean emango den formakuntza bat izatea, urtean 4 bat saio oro egitea, eta formakuntza saio motzak ematea, nahiz eta gero gaiak interesa baldin badauka, luzatzeko aukera ere egon. Eta aurtengo gaiak bai irakurriko ditugu dela, guk proposatzen ditugunak bai. Autozaintza, gatazka kudeatzeko estrategiak, dementzia duten pertsonekin hartu emanak izateko estrategiak, biziplanak, usurbilegi zaintzailea, komunitatea eta zaintza harremanak, laguntza teknikoak eta transferentziak, laguntza baliabide orokorrak, zaindu, zendian, aholkularitzak, baliabide soziosanitarioak. Hauek guztiak, pizkatxo bat zaintzaile profesional eta zaintzaile afektiboekin egin ditugun bileretatikan jaso ditugun nahiak kontuan hartuz programatu ditugu. Eta, denon parte hartzea bermatzeko saio hauetan, bai egingo degula edo saiatuko gara ofertatzen zainduak dien pertsonak zaintzeko ordezkapenak, eta baita euskeraz eta erderaz egingo ditugu bakoitzaren hezkuntza eskubideak bermatzeko. Eta zaintzaileen zaintzaz ari garenez, baita ere afektibotik zaintzen ditugun pertsonak zaintza dagokigu, guretzako ere askotan zaintzak bazama direlako, lana direlako, emakume ongain geratzen dira, eta gure bizitzen zentroan egonik, gure denboraren pobretze bat ere ekartzen dutelako, eta bar, eta guretzako ere, pertsona horiekin ere sortu dugu beste foro bat, gure ustez, oso garrantzitsua ere bai. Bai, lehen aipatu dudan bezala, pertsona guztien bizitzak erdigunean jarriko baditugu, ezin ditugu ahaztu hainbeste esfortzu eta lan egiten duten zaintzaile afektibo edo familiarrak. Egin ditugu bilerak bai, azaroan egin genuen azkenengo bileraen ostean, beraiekin lanketa egiteko modurik egokiena formakuntza eskaini zela adierazi ziguten, eta horregatikan lehen aipatu dudan programa hau proposatzen dugu. Bilera hauen bitartez gure asmoa zaintzaile afektiboekin da, hauen biziplanen logikara ekartzea, eta baita beste languneetan egiten denaren berri ematea. Horrela denak norabide berdinean indarra egiteko. Eta, ikusten duzuenez, langile profesional eta zaintzaile afektiboei eskainitako programazioa berdintsua da edo berdintasunak ditu, gu proposatzen dugulako alizanez gero ere bai batzutan saio bateratuak egitea, zaintzaile profesional eta zaintzaile afektiboekin. Eta azkenik, lantalde komunitarioa? Gaur egun herriko 4 emakumeek eta gizon batek osatzen dute, bere garaian beste batzuk ere osatua izan da talde hau, eta lantaldearen ibilbidearen inguruan eta eginkizunen inguruan, mai inguruan esplikatuko dizue hobeto, ni baino hobeto segurazki Elena Rikondo, baina nik bai nahi dela esan, niretako ze garrantzia daukan talde honek, bai. Hilabetero egiten ditugun bileretan, nekea gainditu eta elkarzaintzarako lanetan ilusioz jarduten dute beti. Proiektuarekin jarraitzeko gogoak berpizten dizkidatela beti. Gainera, maila politiko eta teknikoan dauzkagun ideia eta diskurtsoak herriratzen laguntzen didate. Jendeak ulertzeko moduan jartzera behartu. Gauza txiki garrantzitsu horien balioaz jabetu arazten didate. Eta nola hauek pertsonen bizitzan aldaketa handiak eragiten dituzten. Eskerrik asko, ekipo.